baten asko ingo duri, baina hemen uste hobeto gara batzuk eixer dituzten, eta apeketo gain da, ondo gade, ez da asko batzeko moduan gade. Bihotz batez altarturi zuka beste urte batez, ohiturari jarraituz, aspaldiko ohituren jarraituz, Trinitate egun honetan berriz elkartu zarete, berriz elkartu gara, Eukaristia ospatzera, hemen Oleta ingurunetan, Oleta Melito entornetan, Eukaristia ospatzera, eta jai egiteko asmotan. Kontu zaskukin, eh? Ale! Oie! Yo canta que te la